pozik dator kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Tartalo, bazen behin herri inguruko mendi batzuetan bizi zen izaki itxurako erraldoi zakar eta gaizkin bat. Tartalo zuen izena, haitzulo batean bizi zen eta ardilarruz jantzita ibiltzen zen. Haragi jalea zen Tartalo, bataz beste ardi oso bat jaten zuen egunero erreta, baina Tartaloren jakirik gustokoena, haragirik gustokoena, giza haragia zen. Egun horietako batean, Matin, artzaina, inguru horietan zebilen, Tartaloren haitzuloko mendi inguruetan, eta etxerako bidean galdu egintzen. Ez zuen etxerako bidea aurkitzen, eta ilundu egintzen ez, etxerako bidea bilatzen ari zela, kobazulo bat ikusi zuen. Eta kobazulo horretan sartzea erabaki zuen. Hementxe igaro beharko dut gaua, pentsatu zuen Matinek, ez daukat beste erremediorik. Eguzkia izkutatzear zegoen, eta gaua bazetorren. Kanpoan hotz ikaragarria egiten zuen. Orduan Matinek pentsatu zuen, kobazulo hartan geratzea izango zena onena. Gaua han pasa eta hurrengo goizean joango zela berriz ere etxera. Bertan zegoela, harrituta geratu zen Matin. Ardiak hasi ziren kobazuloan sartzen, banan-banan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ardi pila bat, baina oraindik ere harrituagoa geratu zen, ardi hoien atzetik gizaseme erraldoi bat sartzen ikusi zuenean. Tartalo begi bakarra zen. Zer ote da hau? Gizaseme handi bat edo erraldoi bihozkabe bat galdetzen zuen Matinek. Baina erraldoia kobazuloan sartu orduko, giza usaina sumatu zuen. Bazter guztietatik usaintzen zuen. Eta azkenean, usaimenez, Matin topatu zuen kobazuloaren bazter batean. Aurkitu haut, esaten zuen, huts ikaragarriz. Tartolok, aspaldian ez dut giza haragirik probatu. Biharko afaria izango haut. Aze opari ederra, bai jauna. Matin asko beldurtu zen eta korrika hasi zen kobazulotik handik atera nahian. Baino Tartalok antzegoen harri erraldoi bat hartu eta kobazuloko zuloa estali zuen. Orduan, ardi bat hartu, larrua kendu, makil luze bat sartu zion eta sutan jarri zuen bueltak ematen, sukaldatzen, ardia erretzen. Ik ere jan beharko uke, esaten zion Tartalok Matini, oso argalaago. Baina Matin, erabat beldurtuta zegoen, ez, nik ez dut goserik, nik hemendik joan nahi dut. Hori entzutean, Tartalok eraztun bat jarri zion atz batean Matini. Kostatuko zaik hemendik alde egitean, eraztun honek salatuko hau. Matinek ez zuen eraztunaren kontu hori batere ulertu. Bitartean, Tartalok ardi errea osoa jantzuen. Eta afaldu ondoren lo seko geratu zen.
Orduan Matxinek esan zuen, orain da momentua proposena kobazulotik alde egiteko. Ardia erretzeko erabili zuen burdina hartu, sutan gorritu eta tartalori begi bakarrean sartu zion. Haze oiuak, tartalok, haze oiuak, alde batetik bestera. Erraldoi begi bakar eta itxua dena ikutzen hasi zen, nola hala makurtuta. Matxin aurkitu nahi zuen, dena ikutzen zuen, baina ez zuen aurkitzen. Itxutu nauk, oiu egiten zuen tartalok. Ez aiz hemendik bizirik aterako, ez horixe! Artzaina lehen baino lasaiagoa zegoen, orain gutxienez, ardien artean, lo egin zezakeen lasai ardien artean izkutatuta kobazuloko baztar batean. Baina biharamunean tartalo esnatu zenean, kobazuloko sarreran zegoen harri erraldoia zulotik kendu eta hantxe jarri zen kobazuloaren sarreran erdi-erdian kobazulo barrura begira. Bi hankak irekita eta ardiei banan-banan txistu egiten zien. Bere hankatartetik pasatzen zirenean, bizkarra ongi ikutzen zien, ea artzaina topatzen zuen. Eta orduan Matxinek pentsatzen zuen, nahiko nuke oraintxe bertan ardi izango banintz. Eta orduan bururatu zitzaion, kobazuloko iskin batean ardilarru batzuk zeuden botata. Ardilarru horietako bat hartu eta Matxin artzainak gainean jarri zuen, bizkar gainean, eta ardien tartetik bera ere tartaloren hanka azpitik pasa zen. Tartalok bizkarra ikutu zionean, ez zion antzeman eta kobazulotik irtetea lortu zuen. Matxinek bere burua zulo hartatik kanpo ikusi zuenean, korrika batean hasi zen. Baina orduntxe, tartalok jarritako eraztuna oiuka hasi zen. Hemendik! Orduantxe konturatu zen tartalo, eraztunaren oiu zelatariak entzundakoan, Matxin artzainak alde egin ziolako bazulotik. Ezin zuen sinetsi Matxinek, orduan ulertu zuen zergatik jarri zion eraztuna. Eraztuna isildu gabe eta etengabe oiu egiten zuen. Hemendik! Orduan, Matxin korrika zijoala, bapatean aurrez aurre, aintzira batekin topatu zen. Eta ideia bat piztu zitzaion Matxini, bai, bere buru azkarrean. Eraztuna, aintzirara botako dut, bai horixe, horrela, tartalok, ez nau ni jarraituko, eraztuna urrazpian egongo da. Eta saiatzen hasi zen Matxin, baina ezin zuen eraztuna atera, eta atzera begiratzen zuenean, tartalo gero eta gertuago zegoen. Matxinek atza begiratu eta tartalo hain gertu zegoela ikusirik, ez zuela beste erremediorik pentsatu zuen. Harri zorrotz bat hartu eta atza moztu zuen. Atza eraztunduna aintzirara bota zuen orduan, eta urrazpian ere eraztun zelataria oiuka jarraitu zuen. Hemendik! Matxin bestaldetik korrika alde egin zuen. Tartalo korrika zijoan eraztun zelatariaren hotsen atzetik, eta urrazpitik oiu egiten zuenez, eraztunak hemendik! Tartalo oiu hoien atzetik aintzirara bota zen. Baina tartalok ez zekien igeririk egiten, eta ito egin zen.
Aintzirak tartalo irentsi zuen eta eraztun zelataria isildu egin zen. Aze lasaitasuna hartu zuen gure Matin artzainak. Atz gutxiago bat zeukan, baina poz-pozik etxera itzuli zen. Badator txoro-txaranga eta Di Iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com. Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Gogoratu zuen marrazkiak ikusteko irrikitan nagoela. Beraz, bidalitzazue zuen marrazkiak helbide honetara. Eta gero, denak elkarrekin gure saioan ikusiko ditugu. Ados, marraztira! Zapaltzen nauzu, baina ez naiz kexatzen. Zikintzen banaiz, nauzu garbitzen. Beti noa nire biskiarekin ibiltzen. Zer naiz? Zapaltzen nauzu, baina ez naiz kexatzen. Zikintzen banaiz, nauzu garbitzen. Beti noa nire biskiarekin ibiltzen. Zer naiz? Zapata? Bete eta igotzen naiz, eta hutsik jeitsi. Oztuko da sopa, azkarrez banabil. Zer naiz? Bete eta igotzen naiz, eta hutsik jeitsi. Oztuko da sopa, azkarrez banabil. Zer naiz? Goiarea? Bururik ez, eta hankarik ez. Jantzita nago kolorez, beteta nago haizez. Zulatzen banauzu, pum! Egiten dut. Zer naiz? Bururik ez, eta hankarik ez. Jantzita nago kolorez, beteta nago haizez. Zulatzen banauzu, pum! Egiten dut. Zer naiz? Puxika! Balio du jateko. Balio du ukitzeko. Balio du txalo egiteko. Eta balio du ere agur esateko. Zer da? Balio du jateko. Balio du ukitzeko. Balio du txalo egiteko. Eta balio du ere agur esateko. Zer da? Eskua. Fruta gozo-gozoa naiz. Txiki-txikia eta gorria. Pilotik bat hartu eta denek irten nahi dute. Zer naiz? Fruta gozo-gozoa naiz. Txiki-txikia eta gorria. Pilotik bat hartu
eta denek irten nahi dute. Zer naiz? Gerezia! Tramankulu honek alaitzen ditu tristeak, etengabe emanaz, musika eta albisteak. Zer da? Tramankulu honek alaitzen ditu tristeak, etengabe emanaz, musika eta albisteak. Zer da? Irratia. Goitik behera, zirt edo zart. Egan egiten dut, segundu batean. Haizeari egiten diot, zizta, eta deitzen didate... Goitik behera, zirt edo zart. Egan egiten dut, segundu batean. Haizeari egiten diot, zizta, eta deitzen didate... Tximista! Badator txoro-txaranga eta Dei Iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com